Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur urriak 10 ostirala da, eta astea amaitzeko elkarrizketa bat izanen dugu. Gaurkoan Mario Zapata Solano hemen izanen dugu. Mario Berriobeitiko euskarazko zerbitzutik dator, eta azaroren 3tik 30 abian jarri zen familia eta euskara ziklo berria, 7. urtez egin dutena eta antolatu dutena aurkeztera etorriko da. Baina beti bezala, elkarrizketak baino lehen goazen betiko dukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1810ean, Espainian Kadizeko gorteen dekretu batek inprenta askatasuna eman zuen lehen aldiz. Urte batzuk geroago, 1853an, Isabel Bigarrenak Espainiako konstituzioa zin egin zuen. Egun berean, baina 1978an, Espainiarren adinez nagusi izateko adina aurreratu egin zuten 21 urtetik 18ra. Eta bukatzeko 1997an, Pablo Ruiz Picassoren Ametsaren enkantean 7 milioi peseta ordaindu zuten New Yorken. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Larunbatean batetik koko gaua. Koko gaua antolatu du Iruin kokoak larunbat Iluinabarrerako. 7etatik aurrera DJ iruki izango da zaldiko maldiko elkartean. Bestetik txori kantazale ikuskizuna. Helduentzako kontakizuna piano musikaz jantzirikoa. Txori kantazale ikuskizuna. Ales Gurrutxaga eta Joana Otxoaren eskutik arratsaldeko 7:00 Laban karrikirik antolatuta. Jarraian, Einaute Lorrieta Gaiarren. Einaute Lorrietak fantasia bere azken lana ekarriko du Iruñeko Gaiarre antzokira. Kontzertua arratsaldeko 8:00 izanen da. Sarrerak dagoeneko eskura daitezke 10 euroetatik aurrera. Eta bukatzeko Gatibu Totemen kontzertuan. Gatibu talde bizkaitarran EH Distopikal diskoa eta izan bereko bira aurkeztu du aurten eta ura eskainiko du Totem aretoan. Arratsaldeko 8:00. Ikus dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, investidurarako PSOEren eta Juntsen itunak aro berri bat ireki du. Amnistia Zabala eta nazioarteko bitartekaria lotu ditu Puigdemontek. Akordioaren dokumentuak adostasunak baino gehiago desadostasunak jasotzen ditu. Bere ogasunari eta erreferendumari heltzea eskatu du Junts alderdiak, egonkortasuna egon dadin. Zerdanek legegintzaldiko akordioa aipatu du, konstituzioaren barruan dagoena. Feijóok amnistiaren mehatxua 23ko otsailarekin eta etaren terrorismoarekin alderatzen du. Argazki nagusian, Santos Zerdan, PSOEko antolakuntza idazkariak investidura akordioaren xehetasunak azaldu ditu Europako Parlamentuan. Behan, batetik, justiziara jo ez zuten abusuen biktimei ordaindu zien hartzapezpikutzak. Puin abusatutako 2 pertsona justizia errestauratiboko prozesu batean sartzen dira. Argazkian, aurreta helduak Iruñeko kontzentrazioan. Titularrean, familiek eta irakasleek premiazkoa dute eskola jaurdunaldiari buruzko araua geldiaraztea. Alboan, Europako eskualdeek automoziorako bidezko trantsizioa eskatzen dute. 27 erakundek eskatzen dituzte Iruñean lehiakorrak izateko mekanismoak. Beste berrian, sukar hemorragiko berriak 155 behi etxalderi eragiten die Nafarroan. Eta bukatzeko Irango erregimenari egozten diote Bidal Kuadras hiltzen saiatu izana. Diario de Navarrako titular nagusian, Sánchezek Puigdemonten aurrean amor eman du bere investidura ziurtatzeko. Amnistia osoa onartu du eta Kataluniako etorkizuneko erreferendumari atea ireki dio. Epaileen elkarte guztiak botereen banaketa hausten du. Feijóoren hitzetan, Espainiak galdu egin du, subiranismoak irabazi egin du eta PSOE desagertu egin da. Zerdanek bestetik gatazka konpontzeko aukera historikoa dela dio. Argazkian, Sánchez eta Puigdemont. Behan batetik, Florencio Rosselló izanen da Iruñeko hartzapezpiku berria. Bestetik, Voxen sortzailea Alejo Vidal Kuadras hiltzen saiatu dira.
Irango oposizioari emandako babesarekin harremana izan dezakela diote. Garako titularrean, egonkortasuna, amnistia eta aitorpena, PSOE Junts itunean. Aste luzeetako negoziazio gogorren ondoren, atzo PSOEk eta Junts alderdiak akordio politikoa itxi zuten. Pedro Sánchezen investiduran alderdi independentistako 7 diputatuen aldeko botoa bermatzeko. Argazki nagusian, AEBek geldialdi humanitarioak iragartzen ditu, Israelek Zisjordanian arraza hilgarria gauzatzen duen bitartean. Ezkerrean, ustelkeria eskandalua eta hauteskunde aurreratuak Portugalen. Marcelo Rebelo de Sousa, Portugalgo presidenteak, atzo iragarri zuen parlamentua desegin eta hauteskundeak aurreratuko dituela martxoaren 10erako. Behan, Osakidetza pazienteen kexen errekorra hausten ari da. Bukatzeko, Jose Azurmendiri erreportailea Xabier Izagak eginda. Bidaia bat Europak gogo eta bidez ezagutzeko tituluarekin. Berrian, argazkian Bruselas. Carles Puigdemont atzo ituna egin ostean. Titularrean, Sánchez Espainiako presidente egiteko ituna hitzartu dute PSOEk eta Juntsek. Bi aldeek adostu dute autogobernuaren mugak gainditzea eta amnistia legea 2012tik aurrera aplikatzea. Puigdemontek ohartarazi du akordioa betezean legegintzaldia ez dela osatuko. Behan, beste alderdien iritziak. EH Bildu pozik agertzen da. EAJak ez du aipatu zer bozkatuko duen investiduran eta UPN ere haserre agertu da. Beheko argazkian, Patxo Tellería, Mireia Gabilondo eta Mikel Martínez. Kortxoaren dilema aurkezten dute komedia politikoa antzokian. Alboan, Israelek onartu du Gazan erasoak 4 orduz etetea egunero. Sueten bat adostetik urrun daude dio Israelgo gobernuak. Euskal Herria Irratiko berri nagusian, Iruñeko hartzapezpikuak justiziara jo ez duten abusuen biktimei diruz ordaindu die. Lehen aldiz onartu du Iruñeko hartzapezpikutzak ordaindu egin diela abusuak jasan eta justiziaren bidea hartu ez duten biktimei. Ez dute zehaztu zenbat diru eman dieten, ez eta zenbait biktimarekin egin duten hori. Francisco Pérez Iruñeko hartzapezpiku izan den garaian egin dira ordainketa horiek. Beste berrian, Elizaren abusuen biktimak erreparatzen hasi da Nafarroa. Nafarroako gobernuko justizia zuzendaritza nagusia hasi da erreparazioa eskaintzen Eliza Katolikoaren sexu abusuen biktimentzako. Proiektu pilotu baten bidez ari da egiten eta hortaz aitzindari da Nafarroa. Iazko uztailean, Nafarroako parlamentuak onartutako foru legetik eratorritako neurria da orain abiarazi dutena. Bukatzeko aurreskoletako ratioen jaitsiera, kudeaketa publikoa eta soldatak eguneratzea galdegin dute hezitzaileek. Aurreskoletako hezitzaileek protesta egin dute. Parlamentuaren parean elkartu dira euren lan baldintzak duintzeko eskatzeko, aur ratioa jeisteko eta kudeaketa publikoa ezartzeko eskatuz. Gaurko eta asteburuko eguraldia entzun dezagun orain. Zaparradak ipar isurialdean eta giro argiagoa hegoaldean. Kantauri isurialdean hodeitsu agertuko da zerua eta tarteka itsasotik sartuko diren hodeigune ilunek zaparradak utziko dituzte, batez ere kostaldean. Araba eta Nafarroa erdi eta hegoaldean berriz ateri eutsiko dio eta goizean giroa nahiko argia izanen da. Arratsaldean hodeiak ugarituko dira eta baliteke egunaren azken orduetan Arabako hegoaldean jantza batzuk botatzea. Haizea mendebaldetik ibiliko da, eguerdi partean ipar-mendebaldekoa nagusituz eta temperatura maksimoak 13–16 gradu artekoak izanen dira. Larun batean zerua estalita eta euria. Fronte bero batek lurraldeari eragingo dio. Zerua estalita utziko du eta tarteka euria eginen du. Goizean edonon busti dezake, baina zaparradak ugariagoak izan daitezke ipar isurialdean. Arratsaldean leku gehienetan atertu eginen du, baina gauean Kantauri isurialdera zaparradak sartu joanen dira itsasotik. Haizea hego-mendebaldetik ibiliko da ia ordu gehienetan, tarteka harrotuta ibiliko da eta temperatura maksimoak 17 eta 19 artekoak izanen dira. Hodeitza arindu joanen da igandean. Goizaldean eta goizean goiz, zerua lainotuta egonen da eta zaparrada batzuk botako ditu, batez ere Kantauri isurialdean.
Alabaina goizean zehar atertu eginen du eta hodeitza zulatuz joanen da. Ondorioz, eguerditik aurrera hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira. Temperatura maksimoak baliteke graduren bat gorago gelditzea. Mendebaldeko haizea ibiliko da eta arratsaldean norabide aldakorrekoa geldituko da. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Mario Zapata Solanorekin gaude, Berriobeitiko Euskarazko zerbitzutik dator eta Berriobeitiko Udal Euskara zerbitzuak familia eta euskara ziklo berria aurtengoa. Abian jarri du azaroaren 3-tik 30-era. Arratsaldeon eta ongi etorri, Mario. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi. Lan ez gainezka, baina ongi gustora. Aipatut familia eta euskara ziklo berria, baina ez da berria, ez? Duela zenbat hasi zineten ziklo honekin? Okerrez banago dela 7 urte hasi ginen eta gure ustez oso garrantzitsua da ziklo honek betetzen duen helburua eta orduan urtero errepikatzen ari gara eta jarraitzeko asmoarekin. Familia eta euskara, zertan datza ziklo hau? Nik uste hau oso lotuta dagoela Nafarroako eta bereziki Iruñerriko errealitate soziolinguistikoarekin, alegia gaur egun bere haurrak D eredura ematen duten familia horietako asko edo berez ez dira euskalduna gurasoak edo familiako hizkuntza ez da euskara, orduan hor noraiteko hutsunea dago eta ere apostu bat dago haur horiek euskara ikasteko eskolan, baina askotan falta da nola osatu hori ere familia esparruan eta etxean. Horre, euskara zerbitzuak oro har nahiko lan hildo sakona daukagu, hor berez daukagu webgune bat, webgunea, justu nolabait helburu horrekin sortuta dagoena, D ereduan aurrak matrikulatu dituzten familiak laguntzea, eta berez, Berriobeitin kasuan, guk hor ikusten dugu beharra handia hori lantzeko, hori delako gure eskenean D ereduko aurren familia askoren errealitatea, eta horren noraiteko laguntza, akonpainamentua behar dute prozesu horretan, eta hortara dator ziklo hau ez. Orduan nori zuzendutako zikloa dela esango zenuke? Zehazki gurasoei, baina ere aurrei nola? Bai, horra osatzen dugu familia esparru zabal horretan, bereziki fokoa jartzen dugu, berez modu naturalean euskaraz aritzen ez diren familiak, etxeko hizkuntza euskaraz daukatenak, zenbait kasuetan, agian gurasoetako batzu euskalduna dira bat bestea ez, edo bat edo bestea, edo biak agian euskara ikasi dute bereiek eskolan, ez dute familiatik jaso euskara eta batzutan ere mugatuak sentitzen dira euskararen transmisio horretan. Orduan askotan hutsune horiei begira, guk nolabait planteatzen dugu edo ziklo honekin eskaini dizkiogu tresna batzu, bai alde formatiboan, aholkuak, nolabait emantea askotan gakoak eta pistak nola landu hori eskolan egiten den lana osatzea ere familian eta etxean, eta beste alde batetik ere, beste tresna batzu igual ludikoagoak ematen dizkiogu, jolasak ikastea, aurrekin jolastea, elkarrekin familiak eta aurrak, bere gurasoak eta aurrak, eta horrekin pixkat ere ematen diogu elementu desberdinekin, tresnak orain ikasturte berriaren hasiera honetan, nolabait eskola eta familia norabide berean joateko. Zer nolako egoeran joaten dira guraso horiek, ziklo horietara? Zer esaten dute gurasoek? Oro har, normalean joaten direnak nolabaiteko beharra sentitzen dute, ez? Beharra askotan bereik jolasen kasuan ez dituztelako ezagutzen bereiek euskarazko jolasak, edo ez daukatelako ohiturarik, igual bereiek horietako batzu nahiz eta guraso horiek D ereduan ikasi izanak, askotan tresna falta zaizkie ez dakizkitelako gauza arruntak izan daitezkena, normalean aurren transmisioari begira bereiek irakasteko jolas naturalak edo askotan eskuko jolas horiek txikik egiten direnak gaztelaniaz segurazki bereiek jaso dituztenak
askotan ez dakite olako jolasak existitzen dira, olako formulak existitzen direlak, eta orduan horien falta joten dira askotan nik uste egarriarekin, gozez, ikasteko grina dutelako, eta beste kaso batzutan bereziki euskera ez dakitenak edo erreman oso zuzena izan ez duten euskararekin, askotan bereik nahiko galduta sentitzen dira, aurra eredua matrikulatu dute, bereiek horra postu bat egin dute aurreiek euskara ikasteko eskolan, baina beraiek euskararen munduan murgilduta ez dauden heinean, askotan zalantza dituzte eta nola ingo dut hau, nola ingo dut bestea, aurrak ikaste prozesu horretan, niri hitz egiten di batzutan euskaraz, baina nahazten du, baina zer gertatuko da gero etxeako lana bialtzen dietenean, orduan familioetako askok badukate behar olakoak eta justuki ziklonekin nahi duguna da tresna horiek guztiak eskaini, akonpainamentua, aholkuak eta nik uste oro har familiak etortzen direla nahiko eskertuak eta askotan normalean egiten duten balorazioak oso positiboak izaten dira, orduan horregatik esaten duen ziklo honek segurazki bide luzea izanen du gaur egungo errealitate hori delako Iruñerrian, ez? Aipatu zu aholkularitza ematen dezutela, baina ere jolasak. Nola egiten dituzue banaketa hori? Bai, zikloan pixkat saiatzen gara elementu ezberdinak eskaintzen, ez? Batetik igual alde formatiboa, aholkularitza kutsua daukaten tailerrak, eta hor bereizten ditugu bi tailer, batetik justuki oain jaio berria diren aurren kasuan, 0-2 urte tarteko guraso horiek horietako batzu ja postu egin dute aurrak aurreskolan sartzeko, eta horietako zenbaitzuentzat justu aurreskolatik aurra etortzen denean euskara ekartzen die, lehenengo aldiz, alegia beraien etxeetan arrotza izan da euskara ordura arte, edo agian, beraiek esandakoa hor batzutan nolako kasuistika delako, ereduen ikasita, baina beraiek etxetik jasoa ez zutenez transmisio hori bere ingurasoak erralduna zirenez, eta hori oso ohikoa da Iruñerrian. Azken finean, pertsona horiek ez dakite nola tratatu aurre horiekin, ez dakite aurren hizkera, ez dakite aurren oinarrizko jolasak horiek. Orduan, horregatik ere fokalizatzen dugu zikloren alde formatiboan tailer bat beti tarte horretan dauden aurren gurasoentzat, eta hori gainera normalean kokatzen dugu artikan daukagun euskarazko aurreskolan, justuki hor daudelako haur dezente egoera horretan eta gurasoak oro har eskertzen dute hor bertan izatea bereien espazio naturala delako. Eta gero ja hor daukagu beste fase bat, 3 urterekin ja postu egin dutenean guraso askok bereien seme-alabak matrikulatzeko ereduan, hor azken finean ja erabaki hartu dute, baina askotan ere sentitzen dira pixkat galduak fase horri ekiteko, ez? Orduan askotan sortzen zaizkie baita galderak eta zalantzak, ez? Ja momentu horretan bereik erabakia hartua dute, kontzienteki egin dute auto hori, baina zenbaitetan sentitzea pixkat eta guai nola ingo dut hau, nola kudeatuko dut hau. Batzuetan esateako sortzen da ohiko galdera, ez? Eta etxeako lanak ekartzen dituztenean, nik nola lagunduko diet, ez? Orduan, horri begira esateako horkagu beste tailer bat, hori zuzen ere heldu den asteazkenean, 15 izanen da, eta hor justu ja fase horretan dauden gurasoek eramaten dituzten bereien zalantzan, bereien kezkak, eta hor pixkatu tailer horrekin saiatzen garena da bereien kezka eta zalantzak eta asetzen, ez? Gehienak artikan emanen dituzu edo zein auzotan edo herritan banandu dituzue? Bai, gure kasuistika bitzia da, zen geografikoki oso sakabanatuta gure udalerria, 10 herri dira, batzuetatik bestera distantzia handia dago, eta populazionaldetik populazio gehiena artikan, eta zehazki artikako artikaberri auzoan dago, ez? Barkatu esan dut artikaberri auzoan dago. Orduan, guk kokatzen dugu ekintza batzu gehienak artikaberri auzoan, hor dagolako populazio gehiena,
Baina Artika herrian, hor daukagun kultur etxean ere hor azkenengo jarduera, jostailu eta jolasen erakusketa hor kokatzen dugu. Eta gero ere jolas tailerretako bat Berriogoiti egin genuen. Hor nolabait Berriogoiti, hain zuen eta horko herrietan dagoen populazioari begira, hori jada egin genuen, hor azaroaren 3an, eta oso txukun funtzionatu zuen, eta hor txiki dezente hurbildu ziren, eta oso polita egin zen. Ziklo horietan parte hartzeko Berriobeitiko udalerriko herri batekoa izan behar da, edo ez da beharrezkoa? Daukagun errealitatea da, Artika Berri auzoa justu Bustintzuri ondoan dago, dago kalez, kale baten zati bat dago Artika Berri eta bestea dago Bustintzurin, eta gure Artika Berriko haur dezente Bustintzuriko eskolan eskala ikasten dute, beste batzu mendialden, baina dezente gaur egun daude eredua matrikulaturik Bustintzuriko eskolan. Orduan harreman nahiko naturala dago eta zentzorretan bakigu Bustintzuritik eta kaso batzutan Berriozarretik ere hurbiltzen direla familiak gure tailerretan parte hartzeko. Orduan ez dago itzita, zentzorretan irekita izaten dugu. Zorionez eta zoritzarrez gutxitan bete direlako oraino eta tailerrak, eta orduan hor badukagu beti margena. Eta batzutan egia da, lehentasuna, jende asko dagoenean lehentasuna ematen digu bertakoi, baina bestentzak ere irekita dago. Tailer batzuk gidatuko ditu Dindaiak, ez? Zer da Dindaia? Dindaia, aurkeztuko beharko dukete bere inburua, baina bada fundazio bat justu euskarazko aisialdia bultzatzeko lan egiten duena, ez? Orduan, hainbat kasotan justu bilatzen duguna bereek eskaintzen dute, edo batzutan ere elkarlanean sortutako tailerrak izan dira, eta orduan asko laguntzen digu Dindaia Fundazioak zentzu horretan, ez? Daukagun beste tailerretako bat esateako egiten dugu EBE elkartearekin, EBE elkartea ere bada eskolan irakaslei zein gurasoi noaiteko laguntza linguistikoa lan egiten duen elkarte bat, Gipuzkoakoa, eta kaso horretan helduen estean daukagun tailerra nolabait lotutago gehiago esparru horrekin, eta horretorriko den pertsona, Maialen Aristegi, hortan aritutako espezialista da, eta segurazki asko lagunduko dugu. Momentu honetan 2 tailerrez egin dituzue, azaroaren 3an eta azaroaren 7an. Azaroaren 3koari begira, ze motatako jolasak egin zen dituzten edo? Bai, erronkaien lako tailerretan esaten da, elkarrekin aritzea familiak eta familia berezotasuna, gurasoak eta aurrak, ez? Zen batzutan antolatu izan dira tailerrak gurasoi erakusteko jolas batzu, eta ongi daude, baina nik uste hor gehien gustatzen zaiena batzu izen bestei da azken finean elkarrekin aritzea, ez? Orduan batzutan hor eskaintzen diren jolasak zentzorretan hor nolabait bilduta daude, guk Euskara Zerbitzuok ere daukagun lehen aipatu dut era webgunean, hor dago jolasen repositorio handi bat ikaragarria, hor gainera audiovisualekin eta bestelakoekin, jolasoitako asko gainera dira Nafarroan tradizionalki euskaraz egin diren jolasak, alegia herriz hori bildu eintzen, eta orduan txikiekin egindako jolasak, formulak eta esamoldeak eta gauza horiek dira berez gure tradizioan hartutako jolasak, eta beste zain batzuk dira jolas tradizionalak egin daitezkena hizkuntza baten bestean, baina kasu honetan euskaraz egiten direla, ez? Baina importanteena guretzat da, honetan evoluzio bat egon delako, ni horitzen ez, araztapenean eta olako jolas tailerrak eskaintzen dituenean, gurasoak ziren alde batetik, aurra bestetik, eta justuki hor nik uste ikasi duguna praktikan da, benetan eraginkorrena eta hor tailerretan gehien gustatzen zaiena da elkarrekin aritzea batzu zen besteak. Orduan batzutan tailerren jolasen abaniko zabala da, eta orduan agertzen diren aurren adinaren araberan agian modulatzen da edo aukeratzen dira jolas mota batzu eta bestea. Azaroaren 7koa tailerrez berdina, ez, izan zen? Bai, kasu honetan lehen aipatuan bezala tailerra fokalizatu zen 0-2 urteko aurren gurasoen kasuan, ez?
eta lehen aipatu dut aurreskolan egin zen, eta bitzia da, zen justuki hor agertu ziren 3 pertsonak ez zeukaten, pertsonaik ez zeukaten ingo harremanik euskararekin, zen dut ordura arte ez ziren ez da saiatu euskara ikasten, batzu ziren orain etorri berriak bizitzera Artika berrira, batzu Nafarroako beste toki batzutatik eta pertsonaen baten kasuan, esateko Kolonbiatik. Eta orduan bereentzat, azken finean, orain aurreskolan bereen aurrak egotea ekarri die egoera berezi bat, azkenean horietako batzu esaten kontatzen zuten, ez? Aurra orain esaten dit ez dakiz egitz, baina ez dakiz zer den, zen nik euskara ez dut ulertzen, eta orain investigatzen nahi zer da esaten didana, ez? Eta, realitate hori pertsonaien kasuan bitzia da, azken finean, beraiek aurren bidez ari dira euskarara hurbiltzen, ez? Ordura arte ez zuten harremanik izan bereziki euskararekin. Eta orduan horrek sortzen du azkenean ere nik uste dialektika bat eta jolas bat, ez? Beraiengan sortzeare motivazioa hurbiltzeko eta beraiek izatea aurren motibatzaileak hizkuntza ikasteko, ez? Guk holakoetan beti esaten diguna. Gurasoen funtzioa zentzu horretan ez da hizkuntza edo euskara irakasle izatea, horretarako baituzte beste referente batzu. Baina gurasoen funtzio nagusietako bat kasu hauetan da beraiek motivazioa sortzea horrengan, ez? Beraiek baloratzea ekartzen ditena, eta nola esaten da, eta beroki esaten dienean aurrak, askotan etortzen dira aurrak, eta me pongo el beroki, eta gurasoentzat egin ordura arte ez zekiten beroki zen, eta ezagutu dute hitz hori, ez? Orduan beraiek ere hastea aurrekin jolas horretan, ikasten aurrekin bat ere igual oinarrizko gauza batzu, koloreak, zenbakiak, eta horrek sortzen du oso dialektika polita, zen azken finean aurrengan sortzen dena da, nire gurasoi interesatzen zaio euskara. Orduan, motibatzen dira beraiek ere hizkuntza ikasteko, ez? Eta gainera erronka zen horietako batzu aurreskolan sartzen dituzte aurrak, eta oraindik zalantzarekin gero ondoren zer egingo duten ja eskolara joaten direnean, handien eskolara joaten direnean zer, ez? Eta erronka da, zenbait kasotan, oro har izaten da, mantentzen direla gero deiretuan, euskarazko aurreskoletara joaten diren aur batzu, baina, kasuistika oso bitzia da eta aurreskoletan batzutan jendea hurbiltasunagatik matrikulatzen dituzten ez aurrak, horietako batzuk beste eskola batzutara joteko aukera daukate. Orduan ere gure erronka da, gurasoiei babes hori ematen den momentutik esatea, zure postua baldin bada, lasai, hor badaukazu euskara zerbitzua, badaukazu baliabide pila bat, eta, nik uste gure lana da hor gainean egotea. Karo, askotan gertatzen zaigu, horrelako zalantzak ditugunean ez dakigula nora joan, ez? Non eskatu laguntza, ez? Bai, eta gu lehenengo momentutik euskara zerbitzuko oro har, zaitzen gara, aurrak jaio berria diren momentutik hor presentzia bat izaten. Esateako gurean, aur jaio berri guztien gurasoak jasotzen dute liburuzka bat bere etxean. Liburuzka horietan ematen zizkio oinarrizko 4 aholku eta nolabaiteko iradokitzen zaie, euskara ikasteko aukera hor dagoela eta bereziki ematen zaiena da, eta honen aldeko apostua egiten duzunean, beti izanen duzu gure babesa, ez? Orduan, lehenengo momentutik euskara zerbitzuen presentzia horri izaten dugu, eta gero aurreskolan ere matrikulatzen direnean horre ere berriro agertzen gara, eta ondoren ja matrikulatzen diren eskolan ere horre eskaintzen dizkigu beste gaur batzuk, ez? Eta importante da bereziki, lehenengo momentutik bereiek izatea referentzia bat, euskara zerbitzua daukatu dalean, berak emango dizkit bai tresna, bai materialak, material bidaltzen dizkigu doainik etxea, liburuak, CD-ak eta bar. Eta gero momentu baten ere, guk sortzen ditugun, kasu honetan, era webguneren bidez, hor dago etengabeko informazioa, aholkularitza, materialak, agenda bat Nafarroan antolatzen diren euskarazko ekitaldi guztiekin, familia eta horren esparruan kokatuak. Orduan, guretzat oso garrantzitsua da, presentzia hori izatea eta behiko izetitzea babestu da lehenengo momentu. Aipatu duzuna Berriobeitiko udalak egiten du, esango zenuke beste udaletan edo beste herritan, Iruñerrian faltako zela?
Horrar, bakoitza bere estiloekin eta bere modun, baina nik esango nuke hildo hau dela lehentasunezko hildoa udal euskara zerbitzu guztietan, berez gainera gu elkarlanean aritzen gara, nizta bakoitza izan bere lan esparrua bere herrian, bere mankomunitatean, gero elkarrekin aritzen gara guztiok sare batean elkarlanean, eta esateko era webgune bezalako proiektuak dira, mankomunean sortutako proiektuak, eta ari bezala beste 11 proiektuak. Eta gure, esango nuke, udal euskara zerbitzuen esparruan, lehentasunetako hildoa da familia eta euskara bultzatzea. Orduan, bakoitza bere moz eginen du, batzuk, nik duela urte zenbaitzu honi ziklo izaera eman nion, gainera kokatu nuen beti urri azaroan ikasturte berriaren zera esparruan, eta beste batzuk, agian urtean zehar beste momentu batzuk dituzte, baina holako tailerrak eta holako aholkularitzak eta hori ere presente egoten dira, izango nuke Nafarroko herri guztietan eta Iruña herrian nabarmenki. Gai honi indarra emateko eta euskara bultzatzeko urtean zehar beste zerbait prestatzen duzue? Bai, eta gero urtean zehar badaude mota ezberdinetako bai jarduerak eta bai eskaintzak, bai esan dut momentu batzutan badaude esate baterako, urtarrilaren bueltan hor matrikulazio epea zabaltzen da normalki otsaila martxoan ingurun, hor ere guk beti antolatzen ditugu, matrikulazioarekin lotutako hitzaldiak eta holakoak, hain zuzen ere, nolabait fase horretan dauden familiei momentu batean ere emateko aholkularitza edo emateko gure zentzu horretan gure bultzadatzua, esateko, euskararen aldeko postu egiten baldin baduzu, zure aurrak euskarazko ereduetan matrikulatzeko, hor daukazu argumentario bat, saiatzen gara horrela egiten ere. Gero urtean zehar ere badaude bestelako ekimenak, gurean ere nahiko potentea da euskararen jaia, horren maiatza ekainean egiten dena eta hori. Baina, dira, urtean zehar badaude beste 11 programa, mintzakite programa, euskarazko eskolak bultzatzeko programak, euskarazko eskaintza din desberdinetan, eta badaude beste 11 kontu, baina niretzat esateko hau oso garrantzitsua da, zen utzune badago, familia askok zentzorretan urtean zehar ere beste modu batez edo beste laguntzen ditugu, baina esparru honetan nik uste behar dutela akonpainamentu bat eta hori, osegatik zikloak daukan indarra niretza da irudikatzen zuen ere, ikasturte berri hasi da, orain honetan txanpa honi egin behar diogu eta hemen dituzue tresnak. Ze tailer gelditzen dira hemendik amaiera arte? Aipatu da bezala, helduen asteazkenean, azaroak 15 izanen dugu beste tailer bat. Jakas honetan da 3 urtetik 6-8 urte bitarteko familiei begira, eta lehen aipatu dut gutxi gorabehera honen helburua eta logika, bada hori, auto egin duten guraso horiei aukera bat ematea dituzten zalantzak, kezkak eta bestelakoak mahai gainen jarri eta guk horiek argitzeko, ez? Normalki gainera oso tailer polita esaten dira zen zentzorretan dira bi norabideetakoak, ez? Ez da ohiko tailer bat pertsona etortzen dela kontatzen zua gai pelikula eta ez normalean abiapuntu esaten da berek mahai gainen jarri ze galderak, kezkak eta alakoa dituzten. Eta gero batzutan oso politia da sortzen den dialektika, zen gurasoen artean batzutan erantzunak aurkitzen dituzte ere. Hor dago pertsonak, kasu honetan izango da Maialen Aiztegi hortan aditua eta espezialista, baina askotan pixkat tiraka gurasoak gai dira askotan berek egindako galdera horiek gero bilatzeko konponbide bat, ez? Egia esan, batzutan egoten dira estereotipo batzu eta pixkat agonikoak diren zalantza eta kezkak, ez? Askotan, txako lanekin nola lagunduko didan horrari eta batzutan angustiaz bizi dute hori eta logikoa da, realitate bada, askotan ongi moldatzen ez direnak, euskara ez dakiten gurasoen kasuan dela eta nik zer gutxiago esan da nire aurrak, eta
gu askotan zaten hemen dituzu pertsona zenbaitzu, une honetan direla pertsonak lortu dutela ibilbide profesional, akademiko, pertsonal oso borbila, oso ona izatea, eta pertsona horiek eredun ikasi dute, azken finean 25-30 urteko ibilbide bat dugulako, eta haien gurasoak ez ziren euskaldunak. Orduan, berez, badaukagu, ja atzera begiratzen baldin badugu, badaukagu pistak ikusteko, murgiltze ereduak funtzionatzen alduela. Eta funtzionatzen duela. Praktikan, hortik ateratzen diren pertsonak, aldunduak ateratzen direlako. Euskara ikasteaz gain dira pertsona batzu, ez dutela inongo zehorik izan, arazorik izan gero garatzeko, eta beren familian euskara ikasi, jakinez, eta beren familia ez egon fase horretan akonpainamendu hori egiten txako lan egiteko. Orduan berez, ibilbide horrek askotan laguntzen digu familiei kentzen ezu, lasai da, zure errealitatea da, Iruñerriko familia askoren errealitatea. Eta kasoskatoan ezagunke gehienen errealitatea. Eta gainera, begira aldez aurretik ze ibilbide egin duen murgiltze ereduak, eta ikusten dugu praktikan pertsona horiek guztiak, duela 30 urte hasi ziren pertsona horien ibilbidea, arrakastatsu izan dela. Piskat, saiatzen gara lasaitzen zen ulertuta ere bereien kezkak eta bereien zentzorretan zinegona, baditugu tresnak ikusteko lasai alda. Eta egin da, eta egiten ari da, eta oso txukun egiten ari da. Baina, horretaz gain, laguntzen ari dugu gurasoak euskara jakin, edo ez. Zen, euskara ez dakiten gurasoek ere lana handia daukate, eta lana txukuna egiten dute, zenbadoi laguntzen euskara ikasteko prozesua. Gutxienez, D ereduan apostu egiten dute, ez? Osa, naiz eta haiek erdaldunak izan. Bai. Eta ez da gaur egungo kontua, zein nik uste ere nire adinetako gurasoek ere asko erdaldunak dira, ez? Eta gure adineko jendeari sartu gindun D ereduan. Eta hori Iruñerrian izan da, errealitate nagusia gainera. D ereduan Iruñerrian ikasen duten aurren edo ikasleen guraso gehienak etzien euskaldunak edo euskara gutxi zekiten. Eta gaur egun D ereduan ikastako gara hartako horiek guztiak orain gurasoak esaten dira, eta horietako batzu bain behen aurrak eramaten dituzte D eredura, orar gehienek, eta gero eta guraso gehiago daude euskara dakitenak. Baina ere, horietako guraso zenbaitzu esatute, nik karo etzen jasuz dudanez euskara, ni izateko euskara transmititzeko sentitzen ez mugatua. Edo errealitate horri ere erantzun behar dugu. Ez da, esateako baztangoko gurasoen errealitatea. Han euskara jaso dute etzean, beraiek transmititu dute jasotakoa, baina hemen gurasoitako asko gaur egun euskaldunak izanik ere, euskara ez dute familiatik jaso, orduan transmisio horretan gutzune batzu dituzte. Ni askotan zatuna, esara zarrak eta esamondeak, horietako askok ez dakizkite euskaraz. Etxean jaso duten izan delako jakinduri hori guztia, ondare kultural hori guztia jaso dute gaztelaniaz, bere gurasoek ez dakite euskaraz. Orduan, hor, badaukagu lan bat ere, azken finean transmisio horretan laguntzen dugu eta hori da gure lana, ez? Gurasoi ere, tresnak eta laguntza ematea, azken finean ere prozesu horretan aurrera pausak emateko. Zikloa amaitzeko erakusketa bat, ez? Antolatu duzue, zer egonen da erakusketa horretan? Bai, hor ere sentitzen dugu utzenen abaria dagoela, oain ja hemendik gutxira gabonak izan den ditugu eta gabonekin batera opoariak, eta askotan ez gara ohartzen, jolasak eta jostailuek badirela tresna oso garrantzitsua gure aurrak ere euskara ikasteko eta gure aurrak azken finean sozializazio eta jolasen bidez euskara sakontzeko eta hobetzeko. Azken finean guk esaten dugu gurasoei, zuk etxean laguntza handia ematen diozu elementu desberdinekin
beren ikaste prozesu hori osatzeko. Eskolan asko jasotzen dute, eskola kristolen lan egiten du, baina hori ere osa daiteke etxean. Eta horietako bada jolasak eta jostailuak, ez? Eta askotan ez gara kontziente, gaur egun merkatuan dagoela sekulako eskaintza euskaraz, bai jolasetan eta bai jostailutan. Eta orduan, justuki erakusketan helburua da, mapa hori guztia jarri begien aurrean, hor erakusketa horretan jartzen da, merkatuan dagoen ez dena, baina produktu kopuru ikaragarri bat, eta horrekin pistak ematea gurasoei, eta batzutan gainera guraso joaten dira horrekin ikustera erakusketa, eta behira jostailua, behira beste jolasago, eta gainera batzutan aurrak konektatzen duten, ikusten dutenarekin, eta orduan gurasoi ere pista ematen, behira gustatu zaio hau, eta pues igual hau eros genezaken etzerako, eta guberritako paritarako, ez? Guk uste, abiatzen garela utzun hortatik, guraso askok, oro har gehienek, ez dugula ezagutzen gaur egun merkatuan dagoen eskaintza. Eta erakusketa honen helburua azken finean da hori eskaintza eta iradokitzea azkenean familiei hor daukatela sekulako aukera jostailu eta jolas horiekin euskara sartzeko ditzen ere. Hemen Xaloako ikuslei zuzenduta, gurasoren bat balego esan ez joe, ez ditut aurkitzen honelako ziklorik edo zergatik egin beharko nuke apostu ziklo honetan parte hartzeko. Zein izango litzateke zure erantzuna? Norberen abia puntua, alegia, zu nola sentitzen zara euskararekin, zu sentitzen baldin baduzu, zu euskaraz menperatzen duzu, zure familia hizkuntza euskara da, euskaraiko transmisioa erabat euskaraz da, euskara bere registro guztietan menperatzen duzu, nik hemen igual jostailuan erakusketa oso ongi dago zen agian ez dut ezagutu. Eta agian beste tailerretan, horreta behian doago tailer bat jolasteko horrekin artikan, eta hor, segurazki izango dute, segurazki, nina ez da dena kontrolatu, ongi pastuko dut tailer horretan, ez? Eta horientzat ere, tailer hori erakusketa baliagarria da. Eta gainontzekoentzat, alegia bereik pixkat euskararekin, norabaiteko muga dituzten pertsonaientza da, hau, hemen eskaintzen ari diren tailerrak eta instrumentu guzti hauek kriston aukera emango diate, ni hor nire aurren euskara prozesu horretan ere laguntzeko, indartzeko, nik tresna gehiago izateko, orduan batzuei igual ekintzaren bat edo beste bereziki kutsu formatibo daukaten tailerrek ez dira izango bereziki interesgarriak. Nik esango nuke Iruñerriko errealitate ezaguturik oso gutxiengoa dela errealitate horretan kokatzen dela, euskara erabateko gaitasuna daukana, eta gainontzekoentzat nik uste hor eskaintzen nahi den dena oso baliagarria da. Zein da euskarren egoera Berriobeitiko zonaldean edo herrian? Oro har, Iruñerriko egoera oso antzekoa da, kenduta esango nuke Iruñarekin, Iruña igual bada zentzorretan, igual kopurik basuena daukan espazioa edo herria konparatuta Iruñerriko herriekin. Zen, oro har, Iruñerriko herrietan gehienetan gaude pixkat goiti, eta kaso batzutan dezente gora ere. Hor kokatzen da ere Berriobeitin gaur egun populazioaren 18% inguru euskalduna da, eta beste 14 euskaldun pasiboa izan daiteke, zentzu horretan. Evoluzioa ikaragarria izan da, gure populazioaren evoluzioa oso handia izan delako. Azkenengo 20 urteetan Berriobeitiko populazioa 6 aldiz igo da, 6 kostu da, eta era berean ere euskaldunen kopurua igo da nabarmen, esan duela 20 urte Berriobeitin 160 euskaldun ziren, eta gaur egun 1.300 gora. Porzentualki igo da, baina bereziki kuantitatiboki
ikaragarrikoa da, eta orduan hor zentzorretan nabarmen igo da olako profila daukan euskalduna. Badaude, igual herritatik etorritako euskaldunak bizitzera gurera, baina asko eta asko dira Iruñerriko realitatean nolabait hazi diren euskaldunak, eta guk lana handia daukagu egiteko eta pixkat bereien beharrak asetzeko. Oso ongi Mario, gaurkoz hemen utziko dugu, mila esker gai hau hemen eta ona ekartzeagatik, plazer bat beti bezala eta hurrengo batera arte. Bai, mila esker zuei aukera eskaintzagatik, eta gonbidatu hor oraindik gelditzen diren ekintza jarduera hauetan izena emateko eta parte hartzeko. Mila esker. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala hurrengo astean elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.